Uztailetik, hau da, prozesua hasi zenetik informazio bat iritsi zitzaigula, eta informazio horretan persona hori nor izango zen zehazten zela. Hemen daukagu informazioa, eta esan behar dugu gaur dela eguna non konfirmatu den 127 persona aurkeztu badira ere, uztailean helarazi ziguten izena izan dela aukeratutako personarena. Hori horrela, iruditzen zaigu hau onartezina dela, agerian geratu dela oinarri hauek persona zehatz hau aukeratzeko diseinatuak izan zirela. Hori horrela, uste dugu, prozesuak ez dituela betetzen gardentasun eta berdintasun baldintzak eta bertan behera utzi beharko litzatekela. Iruditzen zaigu, 100% diru publikoarekin ordaindutako instituzio bat izanik Euskal Museoa, 150 udaletxearena eta 150 diputazioarena, prozesu hauek gardentasunez eta aukera berdintasunez abiatu behar direla. Eta prozesu honetan agerian geratu den bezala ez dira baldintza hauek bete.